Añez Lazal irakaslea duela 3 urte erail zuen ikasle batek labankadaz Akinoko San Tomas Lizeoan Donibane Loitzunen. Bada 3 urte beranduago, ostirala bitartean, ustezko hiltzaile epaitzen ari dira Paueko adingabeen auzitegian. Baionako Arte Ederren Bonat Museo ireki berrian, artelan berri bat dago ikusgai. Orzeko museotik mailegu berezian ekarri dute, emaztea galtzerdi luzeari tiraka artelana. Artelan berri honen eta esposizioaren xehetasun guztiak jasoko ditugu, Nerea Olaso lankidearen eskutik. Arratsalde on deizuela guztioi eta ongi etorri iparraldearen orena emankizunera. Ikusten duzuen bezala Lapurdiko hiriburua 563. Xingar feriarako azken prestaketetan murgilduta dago. Bihartik hasi eta asteburu osoan iganderaino Xingar feria izango da Baionan eta hiriko Urdaiazpiko ospetsua dastatzeko aukera izango da. Berarekin batera ezagutu ahal izango dira ekoizleak eta azleak hemen hiriaren erdigunean bertan. Hitzordu historikonen atarian ordea hainbat herritar kexu dira. Festa hau herrikoitik asko galtzen ari baita eta masifikaziotik asko irabazten. Euren kexuak ezagutuko ditugu gaurko saioan, Frank Dolosor lankidearen eskutik. Guzti honekin, ekin diezaiogun apirilaren 22ko iparraldearen orenari. Añez Lazal irakaslea erail zuen ikaslea, Paueko auzitegian epaitzen ari dira. Ezbeharra 2023ko otsailean jazo zen. Donibane Loitzuneko Akinoko San Tomas Lizeoan ikasle batek labana batekin irakasleari eraso egin eta hil egin zuen. 3 urte beranduago, erasotzailea Paueko adingabeen auzitegian epaiaren aurrean eseriko da ostiralera bitartean. Gizonezkoak gaur egun adin nagusikoa da, baina krimena burutu zuenean 16 urte zituenez, epaituko du auzitegi honek ateak itxita gainera. Fiskaltzak 20 urteko kartzela zigorra eskatzen du ikaslearentzat, defentsak berriz, osasun mentaleko arazoak eta behar bezalako tratamendua eman ez izatea argudiatzen ditu. Añez Lazal irakaslearen bikotekideak ordea, sosegu bila doala auzitegira adierazi du. Esan bezala beraz, ostiralera bitartean, epaituko dute Añez Lazal irakaslea erail zuen ikaslea, egun horren amaieran espero da epaia. Baionako Xingar feria gazi gozoa, gero eta herritar gehiago kexu daude. Ikusten dugu hiri barne hori ostalarien eta jatetxeen mahaiek beti eta gehiago hartzen lekua. Biziki errikoia zen, simple. Tienda etortzen zen galtzerdiak erostera, amukanesak eta hori zen feira Baionan. Eta gero handitu da. Ikusten dugu mugimendu bat, pixka bat beltza Baionan, nun ororen buru baionesek nahi badute jatetxean olako momentua handitzen jan edo goxuan egin nahi dut ez den posible eta hori gauza iluna da guretzat. Azken urte horietan ez dut feira hori nik ezagutzen. Ez naiz sentitzen giro untan, biziki pertsonala da, baina badakit ez naizela bakarra. Hor azken urte horietan zabaldu dute zapi arroxa, eta niretzat horrek ez du ez bururik, ez bustanik, ez funtsik, ez ezer. 4 egunez, hemen Lapurdiko hiriburuan, milaka eta milaka bisitarin, dena Baionako herritar gero eta gehiagok deitoratzen dute, ohitura gehiegi aldatzen ari dela, atrakzio parke erraldoian bilakatzen ari dela, gainera aurten euskal kantariek ezin izanen dute hiri erdialdean kantatu adibidez. Urte muga ospatzen dugu Jacques plazan, Karrikaldiren plazan, hor ere puxka bat periferian, eta ezin dugu ostatu batetan jan adibidez.
etortzen zaizkigu 60 lagun Nafarroa aldetik, Nafarroa, Gipuzkoa eta Istorio, eta ezin diegu eman leku bat goxuan elgarrekin pasatzeko. Beaz, obligatua izan gira, atzemaitea guaun eta aterabidea unibertsitateko ostatuan. Ohitura nahi badugu mantendu, bada beste manerarik, nik uste, Baionako koloreak gorrita berdak dira. Feiretan Mukanes zapio hori agertzen da, hori da errikoia. Arrosa egin baino lehen bazen besterik nire ustez, eta azken finean arrosa kolore horrek emandu seinale txar bat, kanpoko diendainitz etortzen da, eta hartzen dute hori Disneyland bat bezala azken finean. Domaia da, gero, ondoko egunetan hartzea olako masifikazioa, olako gurea ezten zerbait, edo gu baztertzen gaituen, hein batean baztertzen gaituen gauza bat. Eta nik pixkat mindut nire Baionan, zen eta niretzat ez da hori feira. Bai, gauza guziak aldatzen dira, batzuek eranen dute hartzen zira eta hori eta hori, baina niretzat feira besterik da. Elkarretaratzeko eta loturak sustatzeko berriz laborantza munduarekin, zubiak eraiki barnekaldearekin, eta oroz gainetik xingarra jastatzea. Margolan berri bat du Baionako Bonaele museoak. Urse museotik mailegu berezian iritsi den, Toulouse-Lautrecen lana. Emaztea galtzerdi luzea tiraka izeneko margolana da. Sexu langile bat irudikatzen du, oso molde errealistan. Nekea, etxipena eta konplexutasuna harrapatzen ditu autoreak idealizatutako gorputzetatik urrun. Obra hortan ikusten da gorputza ez dela ideala. Da egiazko gorputz bat ikusten da norbait, emazte bat akitua dena, ez du gorputz eder bat, bere sexua ikusten da ere bai, bere gorputza hor da bere lan tresna. Atsemaiten duguna interesgarri da Toulouse-Lautrec bere denborako gizon baten dako begiratu ditu emazte haiek, ez bakarrik seks langileak, baina ere dantzariak, kantariak, emazte pobreak karriketan, eta berak irudikatu ditu, ordendeia ikusi ditu, irudikatu ditu, eta irudikatzen ditu biluzirik direlarik ere bai, ez da pornografiarik, ez da erotismorik, berak pausatzen du bere begirada, bere denborako deia zain zerbait indar hainitzekin. Eta emakumeen gorputzaren irudikapenari buruzko hausnarketa zabaltzen duen margolana dela nabarmendu dute. Obra hau hautatu dugu, zenta guretako mezu azkar bat zen presentatzea hemen gorputzen galerian, zenta pusatzen du pixka bat urgunago, gu bat ditugun galderak, gorputzari buruz, baten irudikatzeari buruz, eta zer ejan nahi du emaztearen gorputza irudikatzea. Azarora bitartean, egonen da ikusgai Baionan. Ikusentzuleok, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.